Kaixo egunon ikasle, gaur ikusiko ditugu inekuazio sistemak. Inekuazio sistemak dira inekuazioen multzo bat, bai bat baino gehiago, non ebazpen komunak kalkulatu behar baitira. Hau da, bi inekuazio honen puntu komunak izango dira inekuazio sistema honen soluzioak. Bai? Kasu honetan, egin behar dugun gauza bakarra da, inekuazio bakoitza bere aldetik ebatzi. Lehenengoa ikusten baduzue, hau da, lehenengo mailakoa, -3 bestaldera pasatzen dugu, orduan, isa txikiago berdin, bat gehi 3, isa txikiago 4, alde batetik. Orduan, marrazkia egiten dugu lerroa, eta ze adierazten du hau? 4tik beragoko zenbaki guztiak inekuazioen soluzioak izango dira. 4 ere sartu egiten da berdintza dagoelako, bai? Bigarrengoan, ikusten dezute, bigarren inekuazioan, 4 hau bestaldera pasatzen dugu, 2 da -2, 2 isa dago bere aldean, 2 bestaldera zatituz, bai? -2 zati 2, orduan, isa handiago -1. Beraz, hemen izango da, soluzioak -1 baino handiagoko zenbakiak. Bai? Utxunea jarri dugu, zen eta ez dugu jartzen berdintzarik hemen. Bale? Orduan, zein da inekuazio honen soluzioa? Bi lerro hauek konparatzen baditugu, hartu behar ditugu, puntu komunak. Eta puntu komunak, hemen ikusten dugu dela, -4tik infinitora doazenak. Bai? Orduan, -4 ez da sartzen, bai, -4 ez da sartzen, hemen ez dago, eta hemen bai. Beraz, biek ez daukate puntu hori, beraz ez da sartzen soluzioan, horregatik jartzen dugu parentesia. Baina beste guztiak komunean dituzte. Bai? Noraino? Ba, ikusten badezute lauraino. Lauraino komunak dituzte, hau dauka 4 eta honek ere bai. Beraz, orduan izango dugu kortxetea. Bai? Orduan, hauek dira puntu komunak. -1tik laura barne. Bai? Bigarren inekuazio sistema honetan, ikusten dugunez hemen, daukagu alde batetik inekuazio bat eta beste bat. Bakoitza bere aldetik ebatziko dugu. 8 bestaldera, -8. Eta hemen, 3 isa bestaldera, -3 isa. Beraz, daukagu isa, -3 isa, -2 isa. Txikiago berdin, -6. Nola da negatiboa, bestaldera pasatuz, orduan aldatu behar digo zentzua, bai? -6 zati -2, beraz, isa handiago 3. Bai? Edo berdina. Bigarrengoan ikusten zukete daukagula zatiki bat. Beraz, emekate egingo dugu, alde banet 2 da, orduan hau geratzen da berdina, eta hemen 2 zati bat da 2, bider isa, 2 isa. 2 zati bat 2, bider -2, -4. Bai? Ikusten dezute, hemen kentzen badegu 2 hau orain, daukagu inekuazio hau. Bai? Beraz, lehenengo mailakoa denez, isak alde batera eta zenbakiak bestera, isa, 2 isa hau bestaldera -2 isa, 2 hau bestaldera -2. Isa, -2 isa da -2 isa, eta -2, -4 da -6. Negatiboa denez koefizientea hemen, orduan, beti inekuazioetan, lehenengo mailakoetan, eman behar diegu buelta zentzuari. Hemen txikiago berdin, orduan handiago berdin. Beraz, -hau bestaldera, zatituz, zati -1. Gogoratu, pasatzerakoan bukaeran, bera ez da zeinu aldatu behar. -6 zati -1, orduan 6. Beraz, hemen ditugu bi inekuazioen soluzioak. Alde batetik isa handiago berdin 3, hau da, lerro honetan 3tik aurrera, eta 3 ere sartzen da, beraz puntua jarriko dugu. Hemen, isa handiago berdin 6, beraz 6tik aurrera dira soluzioak,
eta 6 ere sartzen da handiago berdintza dagoelako. Zein da inekuazio sistema honen soluzioa? Bi lerro hauen puntu komunak. Hau da, hemen ikusten dugu nun daude puntu komunak. Argi dago 6tik aurrera, daude hemengo balioak hemen daude, eta hemen daudenak hemen, bale? 6 ere sartu egiten da, zergatik honek 6 dauka, eta honek ere bai? Orduan da 6 kortxetea, koma, infinitura. Gogoratu, infinituan jarri behar degula parentesia, bai? Orduan, inekuazio sistema honen soluzioa da 6tik infinitura doazen zenbaki guztiak, 6a barne, bai? Adibide honetan daukagu lehenengo mailako inekuazio bat eta bigarren mailako inekuazio bat. Beraz, bakoitza beraldetik askatuko dugu, ebatziko dugu. Orduan, lau bestaldera, lehenengo mailakoan gogoratu zenbaki bestaldera, minus lau, geratzen da minus isa handiago berdin minus lau, orduan hemen koefizientea dela negatiboa, orduan aldatu behar diogu zentzua, hemen. Minus lau, zati, minus bat. Beraz, minus lau, zati, minus bat da lau, orduan, lehenengo mailako inekuazioen soluzioa da, lautik baino txikiagoko zenbakiak, laua barne hemen jartzen lako berdintza, bai, puntu beltza. Hemen bigarren mailako inekuazioa dugu, beraz, ebatziko dugu bigarren mailako inekuazio hau. Isa berdin, minus b plus minus, b berriken lau azesati bia, hau da, minus b, minus lau dela lau, plus minus, erro, b berbi, b da minus lau berbi da amasei. Ken lau bider a, bider c, lau bider a dela bat, lau, bider c dela iru, bider iru, amabi. Amasei, esparkatu, zati bi bider a delako koefizientea bat, bi bider bat, bi. Beraz, lau plus minus amasei ken amabi da lau, erro lau da bi, zati bi bider bat dela bi. Beraz, lau gehi bi, sei, zati bi, iru lehenengo soluzioa, lau ken bi da bi, zati bi, bat bigarren soluzioa. Lerroan jartzen ditugu soluzioak, gogoratu bigarren mailakoetan, aztertu behar ditugu eremuak, bat jartzen dugu hemen, irua jartzen dugu hemen ez dagolako berdintzarik, orduan izango dira hutsuneak bat eta iru, inekuazionen soluzioak ez direlako, eta orain aztertzen dugu, bat baino txikiagoa den balio bat, adibez, zeroa, erresena. Ordezkatu, polinomioetan, 0 berbi da 0, ken lau bider 0, 0, gehi iru, positiboa. Beraz, eremu hau positiboa. Bat eta iru artean zenbaki bat, bi, ordezkatzen dugu hemen, bi berbi lau, ken lau bider bidela sortzi, lau ken sortzi da minus lau, gehi iru minus bat. Negatiboa, eremu honetan. Iru baino handiagoa dena, dibidez lau berbi amasei, ken lau bider lau dela amasei ken amasei 0, gehi iru positiboa, hemen. Gogoratu, sekuentzia beti logikaz izango dela plus, minus, plus, edo hemen plus izango balitzen gurtzeke minus, plus, minus, baina kasu honetan da plus, minus, plus. Bai? Orduan orain begiratzen ditugu bilerroak, eta zeintzu dira puntu komunak bi hauen artean? Ikusten dugu, batetik irura dauden zenbakiak, bai? Hau da, honek bi dauka eta honek ere bai, bi. Honek dauka 2,5, honek 2,5, bai? Baina adibidez bat, honek ez dauka bat eta honek bai, beraz bat ez da puntu komuna. Puntu komuna izateko egon bar dira bi puntu beltz nahita nahi ez. Eta hemen irua gauza bera, irua hemen ez dago eta hemen bai, beraz irua ez da sartzen. Orduan, zein da inekuazio sistema honen soluzioa? Batetik irura doazen zenbaki guztiak, baina bat eta iru ez dira sartzen, beraz jarriko ditugu parentesian. Bai? Eta gero, gerta daiteke, bi ez ezaguneko inekuazio sistema bat izatea. Inekuazio sistema lineala. Bai? Inekuazio linealen sistema. Kasu honetan,
prozesua pixkat desberdina da. Hemen, lehen ziren beti letrak isak, baina gerta daiteke izatea bi letra desberdin. Isa eta y-koa, hau da, lehenengo mailakoan, lehenengo mailakoak. Kasu honetan, egin behar deguna da, alde batetik hemen, pues, marrastu behar da zuzen hau, beraz, isari ematen diogu 0, orduan ik balioko du bi, 0 minus bi delako minus bi, bai? Orduan, izango litzateke 0, bi puntua hemen daukagu, eta iri ematen badiogu 0, isa da minus bi. Beraz, puntua da minus bi 0. Beraz, zuzena marrastuko dugu. Lehenengo gauza marrastu behar da zuzena. Zuzena marrastu behar da. Eta ondoren egin behar deguna da puntu bat hartu. Adibidez, 0,0 puntua errezena delako. Ordezkatu, 0 ken 0 da 0, baina 0 handiagoa da minus bi. Bai? Orduan, baldintza betetzen denez, orduan puntu hori eskualde horren soluzioa izango da. Bai? Puntu hori eskualden soluzioan dagoelako, bai? Zuek ordezkatzen bazute adibidez, imaginatu, minus bi puntua hemen, minus bi eta minus bi da minus lau ez da handiagoa minus bi, orduan ez du balio eskualde hau, bai? Zuzenak mugatzen du bi eskualde, bai? Hoietako bat izango da soluzioa, horregatik hartu 0,0 puntua, ordezkatu dugu eta ikusi dugu betetzen dela, beraz, eskualde hau izango da inekuazio, bi ezaguneko inekuazio lineal honen soluzioa, bai? Baina hemen daukagu beste bat. Orduan, honekin gauza bera egingo dugu. Hau da, isa gehi bi txikiago berdin lau, egingo duguna da zuzena marrastu. Adibidez, isa 0 ematen badiogu, 0, ida bi. Bai? Bi bider bida lau, gehi 0, lau. Bai? Orduan, 0 bi puntua izango da zuzenaren puntu bat. Bai? Bestalde, jartzen badio zute adibidez izan bi eta izan bi adibidez, pues, eta iri bat betetzen da bi gehi, bi bider bat dela lau, orduan betetzen da, eta orduan bi bat puntua izango da zuzenaren puntu bat, bi bat. Bai? Lehenengo gauza marrastu zuzena, bai? Zuzen lineal hau, bai? Orduan, egin behar duguna orain da, lehen bezala, adibidez, 0,0 puntua ordezkatu, inekuazioan. 0 ken 0, 0 ken 0, barkatu, hemen, 0 gehi 0, txikiago berdin lau, betetzen da, beraz, eskualde hau, inekuazio lineal honen soluzioa izango da. Bai? Puntu hau barne dagoelako, eskualde horretan. Orduan beste eskualdeak ez du balio, bai? Ba, ja egin behar deguna da, puntu komunak aurkitu bi inekuazio hauen artean. Beraz, egiten deguna da, bateratu egiten ditugu bi zuzen hauek, ikuste zuteman more ilun hau, edo urdin hau da hau. Eta more argi hau da hau. Beraz, zein da bi plano edo eremu hauen puntu komunak? Argi da ikusten da, daukatela komunean alderdi hau. Bai? Alderdi hau eremu honek dauka, eta alderdi hau ere dauka eremu honek. Beraz, soluzio izango da eremutxo hau. Hemen eskubian jarriko dugu. Orduan da, inekuazio lineal honen soluzioa izango da eremu hau. Bai? Hemen ikusten duzue, hemen dago lerro zuzen bat, zeren eta hemen jartzen du berdintza, eta berdintza ez dagoenez, pues hemen beti izango da horrelako marra ez jarraiak.
adierazteko puntu hauek ez direla inekuazio sistema honen soluzioak, bai? Hau da, eremu honen puntu guztiak, infinitu puntu horiek, izango dira inekuazio lineal honen soluzioak. Bai? Bueno, hau da, inekuazio sistemei buruz jakin behar dezutena.